Honekin sarien 12. edizioa hartu du Errebal Plaziak urriaren 17an. Ekingune, ekintzaileen arteko lankidetza eta sustapenerako elkarteak antolatuta, honekin sariak enpresa ideien eta proiektuen lehiaketa bat dira. Jon Iraola Ibarko alkateak eta Vanessa Hortaz garapen ekonomikoko zinegotziak parte hartu zuten ekitaldian, lehen saria babesten duen Laboral Kutxako ordezkariekin batera. Eibar beti nabarmendu da bere espiritu berritzaile eta ekintzaileagatik eta erronkak gainditzeko duen trebetasunagatik. Horregatik honekin bezalako ekimenak ezinbestekoak dira, proiektu berriei finantza laguntza eman baitiete. Plazer bat da, urte berri bat ere hemen egotia, ekinguneekin batera, sustatzea ekintzailetasuna eta honekin lehiaketa oso interesgarria iruditzen zaigu guretzat, proiektu berriei pauso, bultzada bat ematia oso garrantzitsua da une hauetan eta nahi dugula jarraitzia ekingunekin lan egiten. Ohiko fotokolaren ondoren, ekitaldia Couben Group Business Angelseko Idoia Iturbek emandako hitzaldiarekin hasi zen Fundamentos de la Inversión en Startups y Empresas de Nueva Creación lelopean. 10 finalistek lekuko hartu zuten Errebal Plaziako lokaletan bildutako 60 lagun baino gehiagoren aurrean euren proiektuak azalduz. Urtero bezala, ekonomia eta gizarte arloko adituek osatutako epaimaila arduratu zen honekin sariaren irabazlea aukeratzeaz, eta publikoak berriz sari herritarra erabakitzeko botoa eman zuen. 12. edizionen honekin saria Kudi proiektuarentzat izan zen, Goreti Abaskal Eibartarrak sortutako finantza pertsonala kudeatzeko eta finantza hezkuntzarako laguntza aplikazio virtuala. Sariaren diru kopurua 2.000 eurokoa da eta Laboral Kutxak babesten du. Egia esan, netzako hau da kriston impultsua, ni sentitzen naiz, igual oso txikixa ondiokan eta egia esan, niretzako honek representatzen dau kriston konfiantza gure proiektuan, malenen eta nigan depositatzen daben konfiantza hori eta emongozku kriston indarra aurrera jarraitzeko eta geure misioa betetzeko azkinian. Publikoak bozkatutako sari herritarra berriz, La Alegría de la Huertarentzat izan zen. Nacho Pradoren proiektua humorezko ekitaldietan oinarritutako ikuskizunen ekoizpenetxea da eta ongizatea sustatzea du helburu aparteko kultura esperientzien bidez. Es una gran responsabilidad porque me da un impulso y un punch para poder llevarlo a cabo y creía en el proyecto, pero gracias al Premio Popular pues ahora creo un poquito más en él y nada, llevarlo a cabo. Ekitaldia brindisarekin eta pintxo dastaketarekin amaitu zen Baratze Gourmet jatetxe eibartarraren eskutik. Aukera paregabea bertaratutakoek iritziak trukatzeko, sinergiak sortzeko eta jakina irabazleak zoriontzeko.